Mi sargento, Ramírez, maitia, polizia, bihotzekuga, bai, filtrazoia, onda, bai, filtrazoia, bai, Pegasus, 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 Pegasus! ¿Espionaje? ¿Dónde está? No lo veo, no hay espionaje, de locos. Los teléfonos móviles del presidente del gobierno y de la ministra de Defensa han sido infectados con el software Pegasus, que, como saben ustedes, es una herramienta que permite acceder al contenido de los móviles. Estamos informando de hechos que están contrastados y que son fehacientes, no son suposiciones. Son unos hechos de enorme gravedad que confirman que se han producido intrusiones en ámbitos ajenos a las instituciones estatales y fuera de la ley. Eta lehen titular nagusia Pegasusek kolpez kolpeko WhatsApp taldea ere ikertu ote du. Berriz ere eskatuko dizuet promo marabilloso hau sartzeko. Izan ere, hau ez da gutxiagorako mutiko. Eta gauzak honela, Pablo Iglesiasek mono pixka bat dauka. Ez dago kongresuan, ez dago gobernuan, baina aizue, hori ordezkatzeko bere plato propioa montatu du. Eta ikusi egunotan nola ari zaigun analisi zorrotz eta sutsu hauekin jotake. ¿Espionaje? ¿Dónde está? No lo veo, no hay espionaje, de locos. ¿Dónde están? Bueno, bai, eta gehiago, analisia sakon, esango dizugu gero non aurkitu dezakezuen. ¿Es la primera vez que esto pasa? No. En 2017, Público dio una exclusiva en la que el periodista Carlos Enrique Bayo, que va a estar hoy aquí, informaba de que la mal llamada Brigada Patriótica de Interior había adquirido ilegalmente material de espionaje israelí, blanco y en botella. Eta entzuten duzue, teletiendako sintonia honekin, aitortu dizuen nondik ari den platoa non montatu duen, eta zer gehiago dion? Si solo un Estado puede comprar este material, si efectivamente parece que podrían ser miembros de la policía patriótica que montó el PP los que podrían estar detrás del espionaje, el presidente del gobierno solo tiene una opción. Tiene que implementar una investigación interna y ejecutar una depuración inmediata de todos los miembros de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado o del CNI que eventualmente hayan participado en actividades ilegales de espionaje. ¿Eta? ¿Pablo está? La portavoz de Pedro Sánchez, Isabel Rodríguez, ha dicho algo alucinante. Ha dicho, en España no se espía, no se interviene en conversaciones, no se interviene en informaciones si no es al amparo de la ley. O sea, yo me voy a dar a la bebida y a los empujones como mar. Pero Isabel, mesedez, baina ber, egia da, kongresuan saltxa badagoela. Baina Pabloren saio berri hau nahiko arrosa bilakatzen ari zaigu.
Eta orduan kongresura heldu gara, plato arrosatik kongresu arrosara. El gobierno. Muchas gracias, señora presidenta, señora Abascal, o mejor dicho, señor Rufián, discúlpeme. Ha sido un lapsus imperdonable. Rufián. Hay lapsus, señoría, imperdonables, este lo es, señor Rufián. En todo caso, de lo que estamos hablando es de un tema serio. Oso serioa. Hain serioa, ez dela gauza isolatua, sistematikoa, gogoan dituzu ezta, Euskaldunok hainbatetan aipatu ditugun estatu aparatuen gauza sistematikoak. Rufián. Gracias. Señor presidente, que me espíen, vale, pero que me llame Abascal ya me fastidia. Bai, gizonen arteko humoreare sistematikoa da. Miren, por supuesto que el Estado ha espiado, espía y espiará, de forma alegal, por supuesto. ¿Y saben por qué lo sé? Pues porque me lo han dicho sus cargos de interior y sus cargos de interior de los últimos 40 años en 3 comisiones de investigación. Bai, zuen karguek ez dakit zein den ezkerra, zein den eskuina, zuek bai? En 3, sus cargos y sus cargos. Así que la pregunta no es aquí si se ha espiado, si se espía o se espiará. La pregunta es si esta vez ustedes lo ordenaron. Es la única pregunta. Alegia, marlaskari hobeto azaltzeko nork helenaldian, euskeraz asko zerrezagoak dira ditzauek, Y si lo ordenaron, es terriblemente grave. Pero si no lo ordenaron, es aún más terriblemente grave. Porque significa que ustedes no han limpiado sus cloacas. Y cuando no se limpian las cloacas, se llenan de ratas. Y las ratas se lo comen todo. Eta analisia nolabait borobiltzarren argi, ze gertatu dena larria bai, baina atzean benetan nor ote dagoen, akaso isa kontuak hainbatetan aipatzerakoan, ez ote da isa sistemarik egongo horratzean, eta are gehiago oso kezkatuta gaituen kontua. Kolpez kolpeko WhatsApp taldean, ze puntutaraino sartu zaigu, gure Pegasus. Mire, señor presidente, al PSOE, igual, quizá, tenemos la sospecha, no le gusta Esquerra, no le gusta Bildu, no le gusta Compromís, no le gusta Más País, no le gusta el PDeCAT. Ojo, cuidado, no le gusta Unidas Podemos. Cuidado, beraz, orduan zer, bai, ala ez? No pasa nada. Díganlo. Tienen una alternativa. El PP, que es de centro penitenciario, Feijóo, tienen esa alternativa. Díganlo. Ahora bien, sus votantes lo tienen que saber. Zenbat gauza jakiteke zer pasatuko ote da guztionekin, ikerketa batzorde bat sortuko ote da, bazenekiten zerbait eta zahazteko biderik praktikoena dela ikerketa batzorde bat sortzea, tira, honek jarraipena izango du, eta guk hurrengorako hitzematen dizuegu, azpitituluak ere ezarriko ditugula, baina horretarako baliabide gehiago ere beharko ditugu. Aizue, Ekil doktoreak honen berri ematen segiko dizue, zindagit. Eta bai zer?
Eguzkia! Maskarinarik ez, barruan! Herriko festa! Alergiak. Iepa! Prekarietatea! Krisi ekonomikoa. Berriz hasiko gara? Bai. Kolpez, kolpe, bueltan da! Aurrera pausa eman dugu Dolores eta biok esateko, izan nahi garela lehenengo horiek emakumezkoen futbolari laguntzen hau nolabait sustengarri egiten eta etorkizunerako proiektu on bat ateratzen. Azkenean, emakumezkoen futbol asko hasi da azkeneko urteetan, baina bai, pandemiaren ostean gero egon diren gatazkekin asko gelditu da eta azkeneko 2 urte hauek oso geratuta egon dira. Eta uste dugu gure ikuspuntua ona izan daitekeela egoera hori hobetzeko eta dagoen olatua aprobetxatzeko. Azkenean, denbora gehiago pasatzen uzten balin badugu, galtzeko zorean gaude. Beti esaten du generazio bakoitzak aurrenari utzi behar diola proiektua pizkatu be. Nire generazioentzat egin zutenak lan, oso lan gogorra egin zuten, baldintza oso txarretan, eta lortu zuten guretzat errezagoa izatea. Eta nire generaziokoak utziko diogu orain daudenei bidea errezago. Baina nolabait beti egon behar dira pertsona batzuk lan egiten zentzu horretan, hau da, ez bakarrik zelaian. Kasu honetan hasten gara bulegoetan lan egiten. Hor egon garenak, azkenean gara esperientzia izan duguna, zuzendari, kirol zuzendari pilo bat daude jokalari horiak izan direnak, pilo bat batzuk. Lehen baina gehiago bai. Lehen baina gehiago bai, eta hor pausuak ematen ari gara, eta postu horiek beretzen hasi gara, eta horrek azkenean egiten du bidea besteentzat, ez bakarrik zelaian. Zelaian egiten dena, jokalariak momentu horretan aktiboan daudenak egiten dute. Hori ja pasa zait niri. Tokatzen zait orain beste motatako lan bat egitea. Eta gero eta gehiago okupatu behar ditugu espazio horiek, ze oizonituta gaude emakumezkoen futbola protagonistak jokalariek emakumeak izatea, baina erabakiak hartzen dituztenak beti gizonezkoak izatea. Eta zentzu horretan lan handia dago oraindik egiteko, erretiratu nintzenean galdetzen zidaten abertze proiektu eta esan zen nuen. Ostras, orain beste aldean nagoela ikusten dut ingurua eta esatu dut, hemen lan asko dago egiteko ere, ez zelaitik kanpo, ez? Entrenatzaileak, atezainen entrenatzaileak, emakumeak oso gutxi, kurtsoan bakarra nintzen. Horretan ere salbuespena izan dara. Beti tokatzen zaita hor, baina egia da oso gutxi daudela. Beste esparru asko bete behar dira, oraindik eta espazio asko daude okupatzeko zentzu horretan. Eta lanean jarraitu behar dugu. Ikusita pizkat bat merchandising eta hortatik eta zenbat gauza kolgatzen ditugun interneten eta igotzen ditugun. Alde batetik bai gustatuko litzateke horrela hausnarketa bat egitea eta hemen gainean biltzea zer dan amatasuna eta zer suposatzen duen eta soziologikoki zenbatatako eraikuntza eta implikazioak ditu ama izatea, ezta. Eta horrekin lotuta
ama eta amatasuna sama handiak eramaten ditu, karga handiak eramaten ditu, eta horrekin lotuta, baita ere lan bat dela, eta nola ama izateagatik, zenbat gauza egin diogu amei, haien sorbaldetan, eta estatu bera, lehen aipatu egin duzuna estatua, eta nola mantendu den gizarte estatu hori, nola haien sorbaldetan geratu egin da, eta horrek zegaitik simbologia poetiko honetan nola justo, elkartu egin direla, atzoko eguna eta amaren eguna, zein garrantzitsua den ikusteraztea, amatasun horrek zer ekartzen duen eta nola estatu sistemak implikatu egin duen eta aprobetxatu egin dela, adibidez zaintzan, adibidez hainbat laboretan eta gainera ez ebez ordaindu gabe, eta hortatik hori ikusteraztea ezinbestekoa dela, eta amatasuna dela kontzeptu soziologiko bat eta baita ere eraikuntza soziologiko bat, eta eraikuntza soziologiko modun norma batzuk, implikazio batzuk ditu eta kodigo batzuk ditu, eta hortatiko eta honekin lotuta, amatasun kontzeptuarekin, uste dut gauza asko aurreratu egin dire, baina bai adibidez nik ikusten ari naizela, nerabetan eta nola eraikuntza hori berriro ekarri egin direla, adibidez influencer eta instagramerrak eta bai, hori piniko nuke baita ere fokua. Eta gero bestaldetik, grebari begira eta hortatik, maiatzak batera begira eta justo igandea zela eta hortatik, asko keneukan begira beste leku batzuetan eta ezan beste zen egundeko. Eta guzta edo hor daren eguna, implikatu eta begiratu behar ditugu modu, elkargurutze ikuspuntutik nola dagoen orain gure lana, zelako lan bideak ditugun, baita ere gaztei begira, pertsonalduei begira, eta baita ere faktore oso desberdinei. Gauden egoeratan ikuste eta post-pandemia baten eta gero, Ukraina hor dekogula oso hurbil eta gerra eta baita ere, eta hainbat egoera ekarrikta nola gauden, eta hortatik egiten badugu hausnarketa zango bat eta ikuspegi soziologiko batetatik erronka asko ditugu. Kolpez kolpeko ikerketa ekipoak lortu du, beste behin ere, beste inork lortu ez duena. Apokalipsiaren lauzaldunen bilerara sartu gara. Tira, erabaki dezagun ze desgarrazia jaurtiko dugun munduan oraingoan, ezta? Desazile hori, ez da erreza hau, Ez da gizar esan, desazile hori, desazile. Beste bat? Jode, serio? Desaceleración. Lan gilegi, ezta? Bai, arrazoi. Orduan ez errez. Eta kitxo! Berriozarren, izeba hasi zen duela urte pila bat, eta niri sortu zitzaidan grin hori, sokan ibiltzeko, herrikiroletan ibiltzeko. Soka Berriozarren beti egon da oso errotua, eta orduan erabaki nuen sartzea taldean. Gaur inoiz ez da gero, bigara zutabe bat bierro. Lau begi, lau esku, dilepo. 10 urtetik ona estudio pila bat sortu dira. Lehen igual betianik Aldezarren izan dira estudioak, 3-4 zeuden, eta gero horretik pasazien igual 10 bat izatera, oso ezberdinetan, baina orain 50 inguru daude Iruña herrian. Zara naiz gara, ez dizoilik izarak, gaur kantuan ozu, orain bat gara. Zapean bildu duzu ahotsa. Hada zure estudioa, hemen ikusten dugu pintxatzen duzula, viniloak hemen dituzu. Viniloak hemen, musika beltza eta elektronikoa. Vale. Eta jazz, musika funk, afrobeat, eta Fela Kuti, por ejemplo.
denetarik, dago denetarik. Baina, zu zer zara artista bat, ez soilik musika, dantza ere bai. Bai. Dantza kontatu pixkat dantzaren historia. Soilik zara, gaur kantuan nauzu, orain bat gara. Eskabiar taldea 2012 urtean sortu gintzen Iturrama Institutuan. Gaur egun 5 partaidek oraindik mantentzen gara 2012 urtetik, eta institutoko lagunak sortu genuen taldea. Bai beste partaide batzuk zaudela, gaur egun ez daudela, baina horrela sortu zen lagunarteko historia bat Iturrama Institutuan. Bai, batez ere, azkenean dimentsio handikoa gara bai partaide kopuruan begiratuta, edo batez ere kontzertu asko eman ditugulako, eta Antoniok esan duen bezala, Iturraman lagun artean eta tontakeri artean sortutako talde bat, gure pixkat entretenimendua izatea pasa izan da, asteburuz asteburu taldearen gatik kanpoan egon gara, eta guk espero baino urrutiago, iritsi gara urrutiago, edo gure helburuak bete ditugu gutxi gora bera, taldearekin. Izan gara talde bat, kosta zaiguna pila bat lehen diskateratzea, zen lehen diskatera genuen 2007an. Maketa atera genuen 2006an, ez? Aurretik bertsoa jotzen genituen eta bertsoa jotzeaz pilat gozatzen genuen. Eta orduan ez genuen gure musika propioa ateratzeko beharrik ikusten. Heldu zen momentu bat, non Taxok uste dut esan zuela, edo... Zela ordua... Zela ordua, guazen zer egitera gurea. Eta gratu genuen maketatxo bat, 4 abestiz osatutakoa, eta soilik egun kopia fisika egin genituenak. Zer izan zen jendeak gure musika entzuteko, ez genuen beste intentziorik. Orduan zen 2007an atera genuen lehenbizikoa ez, Eskabian izenekoa, 2018an, edo 19an Bideak Larrai, 20an Izaera, eta orain 22an Irizar Zikina. Eta bakoitzak nik uste islatzen duela taldearen momentuko giroa eta nola ginen eta nolakoa ginen gure realitateak, ez? Azkenean lehenbiziko diskoa pixkat ez punkia, baina askoz punkiagoa zen etortzen ginelako bertsoa jotzeatik eta hori jorratzetik. Bigarrena bai dela Jamaikanagoa, justo sartu ginelako Jamaika musikan erabat. Hirugarrena da Izaera non jende gehiago sartu izan da taldean hainbat aukera gehiago daude musikaldetik, eta azkena bai dela Irizar Zikina pandemiatik atera eta atera dugun lan berria. Realitateak islatzen dituen diskak dira nik uste. Gauza askori buruz. Lokorren disko guztietan izan dira horrela. Izaera baita ere, bai agian Izaera hitzak hartzen duela bere barnean abesti guztien tematika, baina baita ere Izaera hitza oso hitz zabala da. Orduan izan daiteke bai Izaera politikoa, Izaera pertsonala. Nik uste dut... Azkenean guk ez ditugu diskak orain arte gutxienez egin zentzu bakar batekin, baizik eta dira hainbat abesti, hainbat gainera letra egile ezberdin daude, hortaz bakoitzak hitz egiten du berak momentuan sentitzen duenari buruz, eta daude abestiak denetari buruz. Ez dago ardatz finkorik eta hortik aurrera zer ateratzea. Nik uste direla abestiak, abestien bilketa bat da hau, eta dena englobatzen duena lehen abestia da, Irizar Zikina. Izaeran bai Imanolek izan zuela musikalki, nik uste dut gehiena berak egin zuela orokorrean. Eta bai, estilo jamaikarragoa daude, nahiz eta egon zenbat pintzela da hori musika beltza.
Eta diskontan baita ere, Imanolek egin dituenak badute ia Jamaika horretik aldentzen direla eta jaten dira musika beltzara. Eta baita ere, jende berria sartu dela konposatzeko estiloan. Nahiz eta egon betikoa, Garatea eta Zeo badira buretiagoak zentzu hortan. Baina eske hainbeste jende izan da, baita ere, eske irekitzen da... Ezinezkoa da, zeo zer finkoa egitea edo... Baude soul bat, bestea nola ditzen da indar berria, bada super rockeroa, badu zati bat badirudela, ez dakit, los jutas preste, ez dakit olako gauzak. Osea, eske hainbeste jende izan da, pifostio bat. Eta batez ere nik uste influitu dela noiz konposatu diren abestiak, zen azken hauek bai direla rockeroagoak, zen roka gehiago igual entzuten ari ginen, eta adibidez Imanolek sortutako Enara igual izan dela lehenbizikoa konposatzen da super rocksteady motel bat, sortu zela kuarentena garaian, denak influitzen du eta argi dagoena da estilo asko daudela eta entzunez baduzu entzuteko super ona dela. Aurkezpen kontzertuak bukatu ditugu, eta orain tokatzen zaiguna da herriz herri, hiriz hiri joatea, festaz festa, txosnak, jaialdiren bat, jotzea. Orduan alduguna jotzea, disfrutatzea, eta azkenean 2020 eta 2021 urteetan egin ezin izan ez duguna egitea. Ezen azkenean guretzat kontzertu bakoitza da esperientzia berri bat, jende berria ezagutzea, jende zaharrarekin elkar ikustea eta orain geroz eta gehiago. Bai badirela kontzertu berezi batzuk edo kontzertu berezi bat ez direla egingo dugula zen aurten 10 urte egiten ditugu. Horregatik zeozer berezia eginen dugu, baina bai, orain helburua jotzea eta bidaiatzea alden guztia. Bueno, kontzertuetara joatea espero dugu eta nire esker. Bai,